ba, egun on guztiei. Udako Euskal Unibertsitatearen izenean, benetan plazerra da ikustea areto hau jendez gainezka, eta ba, ongi etorri beroena Ikergazte Nazioarteko Kongresua bere 2023ko bosgarren edizio honetara. Ongi etorriak bai guztiak hemen zaudeten ikergazte, autoritate, maduriker bat edo beste ikusten dut ere, ongi etorriak guztiak. Eta, bueno, ba, oso laur, baina pixka bat kokatzeko zer dan Ikergazte Kongresua Udako Euskal Unibertsitatearen zat, ba, komeni da gogoratzea 2015ean egin zenean lehenengo edizioa Durangon, leloa izan zala ikerketak badaki euskeraz, horrekin ausartu ginen, ba, saiatzea esperimento hau antolatzen nazioarteko kongresu bat euskeraz, zera, biltzen disiplina desberdinetako ikerlariak eta unibertsitate desberdinetako ikerlariak, medozin unibertsitatean egonda ere euskeraz ari diren ikerlariak, esperimentoa ondo joan zen, horrek asko postu eta animatu gintuen 2015 horretan Durangon, gerora Ikergazte bigarren edizioa egin zen 2017an Iruñan, bi urte geroago 2019an Baionan, 2021an Gasteizen, pandemian, eta hemen gaude 2023an Donostin, egun zoragarri honekin eta musukori gabe, beraz, ondo hasi gera. Eta zer esan nahi du Ikergaztek ueuren ekimenaren barruan? Ba, bete-betean laguntzen digu Udako Euskal Unibertsitatearen helburua den Euskal Komunitate Zientifikoa trinkotzen saiatzen. Euskal Komunitate Zientifikoa hain barreiatuta dagoena, normala den bezala, unibertsitate desberdinetan munduan zehar, ba beti ere saiatzen gera trinkotzen, saretzen, sinergiak bilatzen, bueno, hor daukagu, zera, Euskal Produzio Zientifikoaren datu base bezala, ba, gure inguma datu basea, eta orduan, ba, helburu hori bete nahi dugu kongresuarekin, nioen bezala Euskal Komunitate Zientifikoa saretzea, jendea elkar ezagutzea, ikerlariak, ikergazteak, eta ueuren beste ezaugarri bat izan dena albo batera utzi gabe, aizia, aizialdia hain zuzen ere. Elkar ezagutzea zientifikoki aurrera egiteko, eta baita ere ba, ba jendea ezagutzea beti da plazerra, ezta? Orduan, bueno, ba 2023ko edizio honetan inoiz baino ikerlari gehiago ditugu, 200 gora. Oso pozgarria ikusita, ba egia zela 2015ean geniona ikerketak badakiela euskeraz eta badirudi ba garatzen ari dela zera Ikergazten sare hori, edo behintzat gero eta ikergazte gehiago datozte kongresu honetara. Eta zehazki, aurtengo bosgarren edizio honen inguruan, ba, agian azpimarratu eta eskertu lehendabiziko aldiz daukagula, dauzkagula laguntzaile bezala, ba, Euskal Herrian, Euskararen herrian kokatuta dauden 7 unibertsitateen laguntza daukagu, Euskal Herriko Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea, Iparraldeko Po eta Aturrialdeko Unibertsitatea, Bergarako Unibertsitatea, UNED Bergara Unibertsitatea, zera, Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta Nafarroako Unibertsitatea. Eta lehen aritu gera, irudikatzeko laguntza hori aritu gera argazki bat ateratzen. Orduan, eskertu laguntza unibertsitate guztiei, guretzat ba aitortza nabarmena da zera unibertsitate guztiek babestea kongresu hau, ba bertan dituzten euskarazko ikerlarien topagune bezala, ezta? Eta laguntzaile bezala doako baita ere udalbiltza eta babesle bezala ditugu Donostiko Udala, Gipuzkoako Aldundia eta Eusko Jaurlaritza. Orduan, eskarrak eman aipatutako guztiei laguntzen dutelako, babesten dutelako eta bultzatzen dutelako kongresu hau. Eta
eta oparoa izan dadila. Bueno, orduan ondoren mailan ditudan kidei emango dietitza lehenik eta behin zera Miren Artaraz Miñoni Eusko Jaurlaritzako Unibertsitate Politika eta Koordinazioko zuzendaria. Nahi dezunean, Miren. UEUko zuzendaria, Gipuzkoako Foru Aldundiko Hizkuntza Berdintasuneko zuzendaria, Deustuko gidaria, Ikergazte Kongresuko zuzendaria, ikerlariak, jaunanderok, egunon guztioi. Nerezako plazerra eta ohorea da Ikergazte Nazioarteko Ikerketa Euskaraz Kongresu honi irekiera ematea hezkuntza sailaren izenean ia 200 ikertzaile biltzen dituen 5. edizionetan. Kongresu honen helburu nagusiak hiru dira. Ikertzaile euskaldun gazteen ekarpena azpimarratzea eta ikustaraztea, haien arteko harremanak sendotzea eta euskarazko zientzia produkzioa areagotzea. Eta kongresuaren muina ikertzaileek aurkeztuko dituzuen komunikazioak dira. Programa ikusita oso interesgarriak, inolako zalantzari gabe. Biltzar honek hainbat ezaugarri biltzen ditu eta horiek guztiak aipatzeak posten nau. Ikerkuntza, gazteria, nazioartekotzea, euskara eta disiplinartekotzea. Lehenengo hirurak ohikoak dira kongresuetan, baina euskaraz eta disiplinartekotasuna oso berezgarriak direla uste dut, gure hizkuntzan ikerketaren esparruan hitzak lantzeko asmoz. Zientzia gizartearen erronka kolektibo handienetako bat da, izan ere, zientziak eta ikerketak herrialde baten garapenean eta lehiakortasunean duten zeregina erabakigarria da. Zientzia ikertzen edo babesten ez duen herrialde bat ezagutzaren arloan elementu aktiborik ez edukitzera kondenatuta dago, beraz, erantzunkizunezko lehen postuetan ez egotera. Hau dela eta, Eusko Jaurlaritzak ikerkuntzari ematen diogun garrantzia eta bultzada oso indartsua eta eraginkorra dela uste dut. Alde batetik, laster aurkeztuko dugun 2023-2026 unibertsitate sistemaren plan berrian, bikaintasunezko zientzia funtsezko ardatzak ikerketa du Euskal Unibertsitate Sistema testu inguru globalean kokatzeko eta finkatzeko. Ardatz honek unibertsitateen eta beste eragile batzuen arteko lankidentza formulak indartu nahi ditu, BERC-EI arreta berezia eskainiz, unibertsitateak berrikuntzaren eragile eta Euskadiko garapen sozioekonomikoaren eragile nagusi bihurtzeko. Bestalde, aipagarria da ere Ikerbasquek, Zientziarako Euskal Fundazioak 15. urteurrena ospatu zuela duela gutxi eta bertan eman zituen argitara bere emaitza nagusiak. Nazioarteko ikertzaileak kontratatzen ditu, bikaintasun irizpideen arabera. 35 herrialdeetako 300 ikertzaile baino gehiagok egiten dute lan. 1300 pertsona ari dira lanean Ikerbasque ikertzaileak gidatutako ikerketa taldeetan, eta Ikerbasque ikertzaileek kanpoko finantzaketa duten 940 proiektutan parte hartzen dute besteak beste. Bestetik, zientzia, teknologia eta berrikuntza 2030 planean jasotzen den bezala, COVID-aren krisiak argi utzi digu zientzia, teknologia eta ikerketaren arloko inbertsioa indartu behar dela modu jarrituan eta lankidentzaren ikuspegitik. Biozientzietako eta genetikako, mikro eta nanoteknologietako edo iraultza digitaleko aurrerapenek aurretik ezagutu ez genuen aurrerabidea ahalbidatzen dute. Bide honetan, batu behar ditugu indarrak, transizio global hirukoitzari arrakastaz egingo baizaio. Transizio teknologiko eta digitalari, transizio energetiko eta ekologikoari, eta transizio sozial eta sanitarioari. Aurrera bat egin dugun aurrean, herrialdeen, negozioen, industrien, gizarteen eta pertsonen transformazio sakona eta etorkizuna bultzatzeko. Horrela, Eusko Jaurlaritzatik gureuk ekarpena zientzia, teknologia eta berrikuntza planaren helburuetara bideratzen dugu honako hauen bidez. Nazioartean garrantzia duten proiektuak eta ikertzaileak biztaratuz, aukera ikerketarako guneak eta esparruak identifikatuz, proiektu estrategikoak eguneratuz, lankidetzarako proiektu eragileak bultzatuz, RIS hiru arloetan bikaintasunezko oinarrizko ikerketa indartuz,
administrazioaren, enpresa eta hezkuntza eragileen arteko lankidentza sustatuz, Unibertsitate Enpresa 2022-2026 estrategia berriaren bidez, talentua eta zientzia eta teknologiako bokazioak sustatuz, Estime Euskadi estrategiaren bidez, Ikuro 2030 proiektua garatuz, eta Baskiu ikerketa kuantitukoko programa berria garatuz. Guzti hau esan da, kongresu hau oso emankorra izan dadi espero dut, baita hasieran aipatu ditudan kongresuaren hiru helburuak modu eraginkorrean lortu dizagun ere. Eskerrik asko. Mi esker miren, bueno, bandoren hartuko du hitzan eralboan dauen Garbine Mendizabal Mendizabalek, zera, Gipuzkoako Foraldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendaria zarena. Nezunean Garbine. Maikideok, egunon. Egunon zuei denoi, eskerrik asko gomidapenagatik eta zorionak baita zuei denoi. Bai antolatzaileei, bai ponentziagilei, bai ikertzaileei eta baita lanean ibili zareten guztioi. Zuetako asko etxate jabetuko, baina orain dela hamarkada asko, Madrileko Diputatuen Kongresuan euskerari buruz ari zirela eta agintari batek esan omen zuen, pero como se puede hablar de fisika nuklearren euskera? Eta hoi egia da. Gaurko egun honetara ekarriko nuke agintari hori. Izan ere, zientziaz, euskeraz eta euskeratik arituko zarete zue guztiok, egun hauetan. Eta behar ditugu ikertzaileak, zientziaz adituak eta arituak, baina behar ditugu batez ere euskeraz arituko diren ikertzaileak. Hizkuntza biziberritzeak hori ere behar duelako, bizitzako alor guztietan eroso eta natural aritzeko, euskeraz aritzeko espazioak. Eta ez ahaztu zuek ere protagonista zaretela gure hizkuntza biziberritzeko proiektu handi honetan. Beraz, eskerrik asko berriz ere, eta hon egin daizuela egun hauetan guztietan. Bestigaz. Mi esker Garbine, zuri entzun da botaezun anekdota Espainiako Kongresuarena, banik buruan daukadanarekin saiatuko naiz osatzen, agian zerbaitetan okerrego naiteke, ustet Jose Ramon Etxebarria ez dagoela hemen, ez da. Bueno, nik buruan daukadana behintzat, eta hemengo norbaitek agian zuzenduko ninduke zerbaitetan, baina hori esan zuena Adolfo Suarez izan zen, eta urrengo egunean Udako Euskal Unibertsitateko kide eta aitzindari den Jose Ramon Etxebarriak, garai horretan EHUko irakaslea Leioako kampusean, bere klasea euskeraz hasi zuen fisika nuklearraren inguruan, urrengo egunean. Klasean gaztelera zen, ikasleak ere bat harrituta, zegertatu zaio gizon honi gaur, eta berak esan zuen ari zala erantzuten bezperan Adolfo Suarezek esan dakoari. Beraz, Garbinek oso ondo esan duen bezala, hau da, nolabait galdera horri, edo obesanda irain horri emandako erantzun zientifiko jasoa nolabait, baina azimaratzekoa da urrengo egunean eta ia bertsolarien moduan batean jaso zuen erantzuna oso dotorea, hain zuzen ere egiten zuen galderaen inguruan jaso zuen erantzuna hitz batzuk entzun ziren Euskarriko Unibertsitate batean euskeraz zera fisika nuklear. Hori da, eskerrik asko, fisika nuklearari buruz, nabarmena ez da lan ere arloa. Ez da nere are. Oso ondo, orduan, zera, ondoren itzartuko du Elisabete Perez Gazteluk, Deustuko Unibertsitateko Euskal Ikasketen Institutuen zuzendaria barkatu, eta zera, Deustuko Unibertsitateak antolatzaile, laguntzaile bezala ari da ikerrasteko edizio honetan, eta zurea da itza, Elisabete. Ai, barkatu. Eskerrik asko. Egunon denoi. Segurazki esan behar noen guztia edo garrantzitsuena aurrekoek esan dute eta ikertzailea desiatzen ongo zeate zuen entzuteko ponentziak eta ez dizue denbora gehiegi kenduko. Eskerrak eman nahi dizkien lehenbizi UEUko jendiari, Deustuko Unibertsitateari aurten antolakuntzan ere parte hartu alizateko aukera emateagatik lehenbiziko aldiz,
parte hartu dugu, eta benetan, bai unibertsitatearentzat eta bai neronerentzat oso esperientzia berazgarria eta estimatzen dut Gomita. Bueno, oso pozgarria da horren beste gazte hemen alkarrekin ikustea, egia esan, ni bintzate bizik pozten nau, eta bueno, pentsarazten dit baitere 2015-eko helburura betetzen nahi dela pixkanaka, baina ez berez inertziaz betetzen delako, baizik eta zu hori piztuta euki behar delako, lortzen joaten gean eskubide guztiak bezala, eta horregatik uste dut ez dugula lokartu behar gure on egote honetan, eta hortaz, ba, bueno, ba, gazteak enendik ere bultzatu nahi ditut jarraitzera, ze berez ez da ez ere lortzen. Bueno, hori esan da, nik uste dut gure esperientzia hau, Deustuko Unibertsitatearen ikuspegitik, ba, bueno, gure alea jartzen saiatu gea, auzolanean antolatzen ibiligean honetan, unibertsitate batzuek pixo handiagoa dute, normala den bezala, beste batzuek gutxixio, baina ilusio berbera daukagu denok, eta ala da, eta gainera urten, ba, bueno, horren erakusgerri edo da, ba, gure unibertsitateak inoiz baino parte hartze handiagoa izan duela, eta hori ere, ba, ba, guretzat postekoa da. Topada oso garrantzitsua da, bai unibertsitateantzat sarea osatzen dugulako gure artean, eta hori dirudiera baino zailagoa izaten da askotan, eta eskertzekoa da, halako aukerak topatu alizatea. Topada unibertsitateena, elkargunea ikertzaileena, elkargunea disiplin arteko tasunan, bueno, jorralekua ere badelako, eta behar bada, ba, desafio berriak sortzeko ernamuina ere alako giro gazte eta bizien sor daitekelako. Eta ez dut askoz gehiago esango animatu, seguru asko ikasiko dugula, ni behintzat entzuteko preste etorri naiz eta eutsi eta aurrera. Mami, eskele Isabete, animo itzo jengatik. Eta azkenik, baina esango nuke last but not least, zera, Olatz Arbelaitz Gallego Ikergazte Kongresuko zuzendariak hartuko du hitza. Bueno, egun egon denei, eskerrik asko ba, maikide guztioi zuen hitzagatik. Egia esan, aitortu behar dut, ba, ontan buru belarri haitu gean, haino alatututan eretzat, azken asteak, ba, pixka bat gogorrak ez, izan diala, baina benetan poza ematen du, ez, ona etorri eta aretoa hola lepo beteta ikusteak, ez, eta horrek adierazten du, ba, merezi duela, egindako lana. Eta, bueno, lanak merezi du eta gainean ikuste dut ikergazten ikusten dagula ueuren izpiritua bera, ez? Alde guztitatikan nabarmentzen dala, ez? Ze hau guztia posible da jende pilo bati esker, ez? Hasi behar dut esaten lehenengoak zeatela zuek ikergazteak, ez? Ze zuek ez bazen ikuste 162 bidali, ez? Hone guztiak etzuken inungo zentzurik izango, ez? Eta, ba, horri, ez? O, zuei, lehenengo, eskerrak eman behar dizkizuet horregatik. Baina, klaro, 162 horiek berrikusin berdia. Eta bakoitzak gutxinez bi berrikuspen ditu. Orduan, hortarako ere, ba, atzean badago, ez, batzorde zientifiko bat, 65 pertsona inguru osatutakoa, gehi beste batzuk bilatu behar izan ditugunak, ez, jakintza arlo zehatz batzutako lanak berrikusteko, eta bar, ez, hoie guztiek ere, txintxo, behaien lan hain dute, ez, ba, lan jasotako lan hoien guztien kalitatea ebaluatzeko. Eta gainea, hoietako askori lan extra jarri dizkiegu egun hauetan zehar, eta pozpozik baiezkoa ematen dute. Beraz, bueno, ba, eskerrik asko, ez, zuei ere, batzorde zientifikoko kide guztiei, ez, holako prestutasunez, ba, ikergazte posible egiteagatik. Jarraitu behar dut aipatzen, batzorde dinamizatzailea. Aurreko ekitaldean
Gasteizen pandemia betean eta ba pixka bat itzalean gehatu zen talde hori, ez? Etzun ba egoera arraroa zen eta sozializazioa ere ba gutxiago zen aurten izango dena baino eta orduan ba itzalean gehatu zen, baino aurten ba sekulako giroa, iniziatiba eta ardurak hartu dituzte. Az, eta benetan, ba, eskertzekoa. Izan ere gaur goizeko zazpiterditan, haietako asko hemen zeuden ja, hau dena montatzen. Noski, ba, hoiekin batea ere, ez, UEBuko lantaldea. Zortziterditan, hilaran ikergaztea zeudeneako, dena bere boltsak jasotzen, eta ba, hori dena posible da, ez, lantaldea, hor dagolako, ez, eta egun hauetan buru belarri arituko dalako, ba, guri denoi, ba, goxatzen, ez, hemen egingo ditugunak. Beraz, ba, argi dago, ez, elkarrekin egiten den gauza bat dela, ez, ueuren traola da hori, eta ba, elkarrekin egiten dugun gauza bat dela ikergazte, eta uste, hori dela, ba, azpimarratzekoa. Eta gainera, bueno, ziur nago, ez, ikergazte hau eta gero, ba, komunitate hori zabalagoa izango dela, ez, ba, liteke, ba, zuetako askok ikergazte zaretenok, ba, ueurekin daukazuen lehenengo harremana ekitaldi hau izatea, eta espero dugu, ba, hemendik aurrera, eukiko dituzuela gehiago. Ikergazte beraren programari begiratua emango zenioten, noski, ez? Ez naiz oain xe programa hori aipatzen hasiko, ez? Programa betea daukagu, baditugu ba hitzaldi gonbidatuak, ez? Ba puntako ikerlarienak, zuen ekarpenak, ziur nago ni ekarpen horiek beti bezain ondo komunikatuko dituzuela, ze aurreko ikergaztetan hori izan da jaso duguna. Ez? Eta, bueno, aipatuko nahiko nuke aurtengo berritasuna edo, ez, berezitasuna dela, lehenengo aldiz ikergazten disziplina arteko proiektu deialdi bat jarriko dugula abian, ez, jaso duzuen boltsan, ikusiko zenuten proiektu deialdi horren laburpentsoa, eta ikergazten bertan, bihar arratsaldean, egongo da saio bat, pixka bat, ba, dinamizatzeko izan ere, esan dudan bezala, proiektu hori disziplinartekoa izatea da helburu, eta disziplinartekoa esan nahi du, ba, jakintza arlo desberdinetan ari dan jendeak elkarlanean jartzea, baliteke zuek ezagutzea beste jakintza arlo bateko jendea, edo ez, ez? Edo ideiak ere, ba, sortu egin berdira. Bueno, ba, hori guztia dinamizatzeko saio bat egongo da bihar, ez da derrigorrezkoa saioan parte hartzea gero proiektu deialdira aurkezteko, eh? Baina, ba, nahi duenaren entzat aukera egongo da, baina, ba, plaza kopurua ere mugatua da eta horretarako harreran eman behar dezue izena. Izena emateko azken unea izango da bihar eguardiko 12ak. Hor tokiri gabe gehatzen bali mazeat ere ez kezkatu ze areto nagusian paraleloan egongo dean hitzaldi saioa benetan interesgarria izango da momentu hortan. Bueno, eta bueno, bestalde ere maian lehenago atera dan bezala, vale, zientifikoki aberatsa izango da ikergazte hau, baina sozialki ere, ez, aberatsa izatea importantea da guretzat, ez, ikergazteren izaeran bertan hori dago, eta ikergaztek alde batetikan, ba, tokiari, ez, momentu enten Donostiari ari gara erakusten euskerazko ikerketa produkzioa eta, baina bestalde, ikergaztei normalean tokiko errealitatea erakusten die, ez? Eta horretarako, ba, saio osagarriak ditugu, ez? Gaur arratsaldean izango diren saio osagarriak. Zuetako
askok izena eman duzu saio osagarri hoietan, beste batzuk ez, badago ikerketa metodologia feministetakoa beteta dago, baino gainerakoetara izenik eman ez baduzu ere, joatera animatzen zaituztet, ba, oso, ez, ikasi dezakezue piraten historiari buruz, edo Gladysi buruz, edo, ez, horrelako gauza interesgarriak daude. Orduan, saio osagarrietara joateko, saio osagarri bakoitzera joateko arduradun bat egongo da, eta arratsaldeko saioak bukatzen direnean, itzordua egingo dugu, ba, sarreran, ez, kursalen kanpoan, hemen sartu gean ate honetan. Bueno, ba, uste dut hau dala nere aldetikan horrela aipatu behar nuen guztia, ez? Bakarrik berriro eskerrak ematea, eta batez ere, ba, zuei, ikergaztei, ba, egun hauek gozatzeko, esango niztueke, espero dut emankorra izango dala, ez? Gozatzeko, bai, zientifikoki, entzungo duzuenaz eta ikasiko duzuenaz, eta baita, ba, ezagutuko duzuen jende horretaz, eta beste gauzetaz. Ma, beste gabe.